Eta holan, alkate barriak izendututen direnean, eta holan, zeberez hor egoten da aginte makil bet, ez da? Erabiltzen da aktoetan, edo hemen jaietan, edo kasureko, badagoelan... Hemen alkate makila barik guk erabiltzen dugu txusuan. Zer da hori? Da agintari zen ezaugarri ze, eta da makila bat, puntan deuko lantza erolako zer bat, eta esaten duena soy delante iglesia de garai, edo soy delante iglesia de berrit, hori datorra. Guk adibidez garaizen deuko, garaizen 1800 eta 28, eta berrizko eta 8 horko zera direz, aginte makila direz. Eta bera mantentzen da, ordukoa? Bai, orduko mantentzen da, eta hori da serie.